dokumental honetan egin duguna izan da jaso euskaldun batzuen bizipenak, hain zuzen ere korrikak hori duelako aurten izpide, ez? Batzuk lelo horrekin heldu da korrika eta guk ikuspuntua jarri nahi dugu zuk hoietan. Noizbait urratsa emango duten hoiengan edo orain eman duten hoiengan, bai euskararen erabileran eta bai euskararen ikasketa prozesu horretan. Ba, nola egin zerbait berria edo euskerari buruzko edo euskera gaitza daukan dokumental bati dagokionean, ez? Hainbeste egin dira, ez genekin nondik berritu ziteken edo nondik egin ziteken zerbait orain arte egin ez dena, ez? Orduan erabaki genuen, azkenean berritzea diskurtsoan edo berrikuntza jarri beharrean, berrikuntza jartzea esperientzia pertsonaletan. Eta egitea, aukeraketa bat, lau pertsonarena, ba, bueno, historio bitxiren bat edo eukiko zutena, edo bitxia edo gehiago edo berezia, euskaldun izateko historio berezi bat edo eukiko zutenena, ez? Orduan, aurtengo korrikaren leloa da batzuk edo batzuk, bueno, azkenean anistasuna daukana fondoan edo bentzat euskaldun izateko mila modu daudela erakutsi nahi du. Eta zentzu horretan ere egin zerbait pieza bat ba, kontatzeko moduan edo koherentea zena lelo horrekin edo zearekin. Ez? Baira, lau pertsona euskararekin badaukatenak zer kontatu edo historio berezi badaukatena. Eta ba, hori egin duguna da, lau pertsona haien historia kontatu, besterik ez. Euskara eta hizkuntzak bizitzeko hainbat modu dago, eta modu horiek lau lagun horien hitzetan saiatu gara biltzen, eta uste dugu hala lortu dugula, eta honekin ba, lortuko dugula jendea ere animatuko dela, eta zuk horiek guztiak etorriko dela gure gana batzuk osatuz. Ze iruditu zaizu edo, ze transmititu dizu? Ni Lisboakoa naiz, orduan, ni Lisboakoa naiz, orduan, bosta aurpegia naiz. Bosgarren aurpegia. Erzegarria da, izan da, da ikusteko eta ikasteko zerbait. Da. Nik oso gustatzen zait, ni Polainoko ba naiz, ere bai, eta orain bigarren urte ikasten ari naiz euskeraz, eta identifikatu asko beste personakek horiek, eta historiak nire bihotza baruan bai, bai, oso polita, bai, bai, oso gustatzen zait, eta ere bai, pentsatzen bezala, hizkuntza oso polita dela, eta elkarrekin jende guztiok eta bizimodu bat da, bai, bai, ez oso polita da, bai.